Arratsaldeon, gaure urriak 11, Begoñako amaren eguna. Ezoizko udalbatza izango dugu, eta gaur 3 puntu jorratuko ditugu. Batetikan, 2022 ekitaldiko kontu orokorra, bigarrenik 2024 ekitaldirako ordenantza fiskalen aldaketak, eta hirugarrenian udal enplegatuen ordainsariak hartuko ditugu hizpide. Gaur ezohiko udalbatza etxian arrazoia da, batez ere ordenantza fiskalek edukitzen duela bere tramitazioa, bere publikatu biharraketa, eta abenduaren 31-arako argitaratuta egon behar dira, eta horrek eskatzen digu pixkate hileko ohizko udalbatzan zain egon gabe, aurretikan ekartzea, gero boletinean argitaratu ahal izateko. Baina ordenantza fiskalakin hasi aurretikan, lehenengo puntuan, 2022 ekitaldiko kontu orokorra ekarri dugu, maiatzaren 2an, ogasun batzordean aurkeztu zen kontu orokorra, 2022 ekitaldikua, kontu hartzaileetan urteko itxiera intzanian, ondorioztatu zena, eta ogasun batzordean informatu ondoren jendaurrean ipini izan, jendaurreko aldizan alegazioik ez da izan, ez da aurkeztu, eta urriaren 9 izan, astelenian, ogasun batzordean pasatu genduen berriz ere, ona pleno udalbatza honta ekartzeko. Beste gabe, udalbatzai tokatzentzako berrespena ematia, kontu orokorrai, eta dokumento zea bada, tekniko bada, eta horre gauza gitxi esateko. Zoze bali madu esateko, baina bestela boskatu ingo dugu. Ez, egizazan hori da dagoena eta listo ez, baina hor, atentzio daitzen dena da datu bada, 2022an justu hori inbertsioen ejekuzio maila oso bajua, eta horrek, aurrekontuen ejekuzio maila bajua bosatu zoala. Hain zuzen, 3 obra handizo zelako, Dentizineko aparkalekua, Iriagirreko igogailua eta Jose Maria Elzibarreko igogailua, legealdiko 3 proiektu handizenetakoak edo. Eta, atzerapenak izan zegoen, 2022an ezin izan zian burutu, eta, 2023 bukarangoz, eta hor dozo indikan, dentizi ematen da rematen batean falta, maia bukatu dela, eta beste igogailuak, indikan, erdipurdi. 3 enpresa berdin egin mazakon, horrek ematen zoan azkartuko zoala, prozesua, eta nik uste guztiz kontrako izan dela. 3 proiektutako baten arazo bat sortuelako beste bisetan ere atzerapen handizek arri doala. Eta, lehenengotik bukatzen dian, ze azte honetan ere ikusi dugu, tan natuzioa joan eta aparkaleko horregabe eta gizizan nahiko aldrebez do gune hori, eta, bukatzen dian bigo gailuak eta, ondo gelditzen den. Baina, bestela ez dakau izar izateko, osea, adoz eta... Ez gehatzeko gazi gozo horrekin, edo gaziakin nik gozotik ere pixkatipineko, eta gogoratzea pixkate aurrekontuaren ejekuzioa jakina. 3 obra potolo horrek aipatu dezuz, eta horren aurrekontua ere potolua zen, eta horrek ekarri zoan aurrekontu maila bajatzi ezta. Baina nik kontu orokorretikan zehose atea behar baldin bada ondorixon bat, edo, pixkat, gazi hori gozotzeko niri behiseak isokutentzat 2002ko diru sarreren porzentajea, eta hor uneko 80 gainetikan egotia, iruditzen zat ejekuzio maila egokisa dela, eta jakina. Aurrekontuan sarrera onak izan dare, gero gastuen kapitulu ere bado, eta pixka gastotikan jodesun nazuk, nik ontasunare ikusi diote kontu horrokor hori sarreretatik ez da. Beste gabe, gaur gehixo da dokumento osua osotasunean, eta ipamen indezunez, 3 obrak, danok nahi gendukena baino luzio dikuaz, hori hola da, eta 3 obra
enpresa bati ematia aipatzen denean, pentsaulik ez da, zuz hiru obra potolo eta danak ere enpresa bati. Bueno, esan behar dugu, hiru obra eskerrak enpresa hori presentau zen, ze bestela ez dut uste beste inor presentau zanik, eta egongo zian hiru obrak engabe, edo handikan pendiente azteko, ez da. Horrean, behan du bada ere, amatxukoia, azitxako hiek, amatxuko aldia, bentiz izan duzun bezala amaitzen da, amatxuta doa erremate batzun pendiente, baina beste bisak nahi baino luzio dihu ez, bai. Baina, hiru obrak enpresa bati ematiana ez da egun pentsatu izan danik, ala gertatu dalako, hemen belarrik asko doz, gaur egun emisio kontuan da, argibide moduan, baina bai, arrazio dezu, gastuetatik ala juntzala. Horrek esan da orduan, kontu orokorraren aldeko bozkak, eta hau batez onartutzat jotzen da kontu orokorra, 2022koa, guain hau argitaratu egiten da, ezta? Ez, ja bere horretan gatzen da. Horra dundera bidaltzen da, jabe hain esku da, baina espediente itxi behar izan. Erki. Bigarren puntuan dakau, 2024 ekitaldiko ordenantza fiskalen aldaketak. Ordenantza fiskalak danok, mai hontan beteranok, geanok bai, eta bestiok ere, igual ezautzen dezuez, da dokumento luze bat, herrixan dauden zerga eta tasa guztien bilduma osatzen duena, ezta? Ez gajungo, bakoitzetikan, 30 gora dialako, eta normalian ona udalbatza ekartzen dira, proposatzen dira zen aldaketak eta ezta. Eta, pixka kriterixuak ere adierazten dira. Zerga jun aurretikan, pixkate aurretikan komentatu nahi nuke pixka ze printzipio edo, zerga eta tasen errepasuan hasi aurretikan pixka kontuan hartu genduzenak, ezta? Eta izan zian nagusiki lau idea. Batetikan udalaren ekonomia zaintzia edo bintzate udalan diru sarrerak zaintzia, hori da, bai. Ez izatia, dana libre eta diru gitxio jasotzen badu udalak ere, ez da ize pasatzen, herritxarrak gitxio pau bihar izan da. Hori ez da, baina aldi berian, baitxer ikusten genduen, pertsonak, herritxarrak erdigunien ipintzia ere tokatzen zitzakula. Hor, gaur egun, eta nik uste mai hontako danok ere berdin sentitzen dugula, ez da. Hor dakau, hipotekak batzuk handixo, beste batzuk txikixo, baina gehien dakauz hipotekak ere baki uzelako goraka duki duen, erosketa saskixa ere baki lehen 50 eurokin zer osten zan dagoen, zer osten dan, eta gasolina eta abarrak, ez? Beraz, bizimodua geota garestixo dihua, soldatak igual ez dihuaz igotzen prezioen igoerarekin batea, eta ero gainetik handatozkigu zerga eta udalaren kobrantza horrek, ez da? Horren, herritxarrak ondo bizitzeko, ondo ez. Herritxarrei zergak eta geixo patu biharrez izateko udala jaso gabe gehatuko da? Ez, hori ere ez da. Hori ere ez da. Oreka bat bihar dugu, gure ustez, udalaren diru sarreren eta herritxarren eguneroko bizimodu eguneroko ekonomia horren artean, ezta? Eta beste printzipio bat erabili dugun izan da justizia soziala ipini dut, hori igual esatia geixei ere izan lik ez da, ekitatearen bilako pauso batzuk ematia, gero ikusi dugiko den bezala, ez da, esplikatuko dut, batez ere, familia ugarixen bidia jorratzen hasi nahi dugulako, ez da. Orduan, horrek esan da, aipatuko dut zergetan ondasun higiezinen buruzko zerga da, kontribuzioa, ez da, esaten sakona, kontribuzioan igoeraik ez du proposatzen, baina igoera emango da. Hori ere, garri, zantzagoen ez dela igoko eta geixo patzeu. Bueno, geixo patze hori etorriko da, baina etorriko da ondasunen balio katastrala
handitxu egingo dalako. Hori diputazioak esan digu, 1,2 altzatuko dala ondasunen balixua, eta horrek ja beak ekarriko deu berezko igoera bat, ezta? Horren guk datorren igoera horri beste bigarren igoera bat ez dixo ipiniko. Hori aipamen hori esan da, esango dut baitxare, orokorrian 1,2 igoera estandar bat proposatzen degula. Ez da emango danetan, ikusiko dugunez, baina hori hartu dugu erreferentzia moduan. Abuztuko KPI, IPC hor zabilen, baina geixengo KPI 6 behira baino hartu dugu pixkat globalidade baten ikusiko dugunez. Gainontzeko zergak dira jarduera ekonomikoen gaineko zerga, horre de biterdiko igoera batei aplikatzen dugu. Plusbalian zergan berdin lagatzen dugu, hor besteak beste, hor araudisa eta epaiak eta dalako gai bat plusbaliena auzitegi izan dauena, eta, ez dakigu zer rekorri eduki dezaken batetik bestetik, eta, piskat prudentziaz edo zuhurtziaren izenian, hor utzi dugu bere hortan, ezta? Razio mekaniko dunetan edo kotxietan biterdi aplikatzia proposatzen dugu, eta eraikuntza zergetan hor porcentajiak eta aplikatzen diazenez, betiko porcentaje horietan segitzia. Hor, igoera etorriko da, obretako aurrekontuak eta mateixalen garestitziakin eta aurrekontu horiek handixo dian neurrixan, zergaren aplikazioa ere handixo izango da. Baina, berez, bere horretan mantenitzen dugu. Zergetan, obariak ere aurre ikusten dira. Aldaketaik ez dakau, hor adibidez kotxietan dakau obari bat elektrikoa dian ibilgailuentzako, 100% elektriko dian kotxientzako, hori lehendik handator, eta hor segitzen dugu. Obarizak bezala errekarguak eroten dira, eta etxe gutzen gaineko errekargu ere mantenitzu itzen dugu 150an, bai hori da, 150an dakau. Udal batzuk eta 100 altzatu dugu, bakarren batek 150 ere bai, guk 150an hor lagatzia ikusten dugu. Eta bai ikusten dugula bi obari berri nahi ditugula sartu. Obari bat bi zergetan, hobeto esan da. Eta da familia ugarientzako obarixak. Izan da gai bat luzetik handatorrena, beti izan da aldarrekapen bat familia ugarixena obari horiek ezartzia, eta beti ikusten zen familiai ugari izate utzak etzuala ematen edo etzixaun ikusten nahikoa bidezanik obarixa aplikatu izateko. Horren, gure proposamenian do obari hori txertatzia, baina bi adierazle kontuan hartuta. Batetikan seme-alaben kopurua, 3, 4 edo 5 edo ume geixo, seme-alaba geixo eukitzia, 3 tramo izango liak ez beraz, batetik hori, seme-alaba kopurua, eta bestetik etxeko diru-sarreren familiako deklarazioko aitorpenaren diru-sarrerak gordinen datuekin konbinauta, ezta? Horrean, 3, 4, 5 seme-alaba batetik eta 24.000 euro arteko sarrera dakaen familixak. 54.000 euro bitartekoak, 50.000 eta 80.000 euro bitartekoak, eta 80.000 eurotik aurreako sarreradun familixak, ezta? Horrean, horien kombinazioan, jakina. 80.000 eurotik gora daken familixei etzako aurre ikusten, diru laguntzaik, obaririk, parkatu, eta gainerakoetan, dihua, 115-etik 180 bitxarteko kopuruak, ezta? Berdin, hau ondasunen gaineko zergari dagokionian, eta berdin ibilgailuenian. Hor, hemen seme-alaba kopurua baino, hemen diru sarrerei begiratzentzako, eta 24.000 euro azpiko familixentzako 140ko obari batetik,
50.000 eta 80.000 euro bitxarteko diru sarrerak dituen familiai 20%ko obarisa. Hori da pixkat nobedadia zergetan. Zergak eta gero datoz tasak, eta tasetan baldin bado tasa bat, urtero ukitzen duena reperkusioa eta garrantzitsua dana, kopuru aldetik, dia zaborrak. Zaborrak bildu eta ezabatzeko zerbitzua izena da kantasan. Hori danok dakigunez, mankomunidadiak ematen dugu zaborrak bilketa zerbitzua. Eta mankomunidadikan proposatu zitzakun 11,55ko igoera bat. Bueno, ibilinean pixka numeruak eta botatzen daula, eta gure proposamena da 11,55 izan gabe 6,3 aplikatzia aurtenguan eta 1,5 lagatzia datorren urteako edo hurrengo ekitaldietan parekatzen juteko. Ikusten dugu horrek bere reperkusio eduki beharko doala errezibuan, baina hori dana takara baten hasieran esan deten printzipio horiek kontuan hartuta iruditzen zitzakun zala herritxarren gainea karga handi bat samatzia, ezta? Horren hor iruditzuzaku, balean esan deten bezala, oreka bilatze hortan udalak eta herritxarren arteko oreka hortan, udalak bere gain hartzen doan karga bat. Azken baten, lehen esan deten moduan, danok ere, geure kontuak nahiko zigortuta dakauz azken urtiotan, eta honek ez asko arinduko dalako, baina ez da izala behintzat izan beste karga bat gehixo, ez da. Orduan, hoxe, zaborretan 6,3ko igoera bat proposatzen da. Gero gainontzeko tasetan 1,2, adibidez, udal, kanposantuan ingurukoetan 2,3 proposatzen da, dokumentuak eta fotokopixak, planuak eta olako udalak etxen dituen agirisetan da mantenitzia proposatzen da, azoketan ebai, musika eskolan 2,3ko egoera bat, etxez-etxeko laguntza zerbitzuan ere, hori ja markauta etortzen zaku prezioa, eta teknikaixak emandako gehienezko prezioak markatu dira, 21,26 €. Eta aiatzen gara beste zehabatea, beste nobedade edo beste aldaketa eukiko dan beste tasa batea, eta da kiroldegiko tasa, edo kiroldegiko tasak ezberdina dieta. Kiroldegi izan, 2023 urtean hitzarmen berri bat sinatu da Gipuzkoa mailan, eta Gipuzkoako kiroldegisetan bertan ematen dian zerbitzuetako langileak, eukiko dugu soldate igoera bat, eta soldate igoerakin batea zerbitzuak ere garestitxuengo dira. Orduan, garestitze hori tasetan bere islada bat eukikeu, bere reflejo eukikeu, baina eukiko deun igoera guztia ezin deu ona ekarri. Eta hemen ere, pixkate lehengo printzipioi helduta, pertsonak, kasontan, kiroldegiaren erabiltzaileak eta udalan arteko oreka baten bila junbiarko gea. Igoera desenteko izango da, oandikan ere, presupuesto mailan, ez dakaun nahikoa informazio eukiko dan eraginana, baina aurreikusleike gastuak izango diala handixauak diru sarrerak baino. Eta hemen ere, zaborretan bezala, ikusten deu, akaso kirol zerbitzuetatik proposatu dituen tasa honek, urren gurtietan ere, bere jarraipen euki beharko duela gorazkakuan, ez? Baina hori, egin beharko da, behin egoerak aztertuta, eta ikusitza, ze gastu, ze zarrera, ze harreman dauan bixen artian, ezta?
Horren hor, igoera ezberdinak ematen dira, sarrera kantxatikan saio virtualea, hor tarifa mordoska bado, bakoitzak bere igoera eukiko deu, baina esan deten moduan, kirol zerbitzutik handindako proposamen bada, eta helburu doana erabiltzaileik ez galtzia diru asko igotzen dalako. Horri begira egindako proposamena da. Eta, aldaketa gutxi geixo, bat badakau aipagarri izan likena, eta da Fondaberri aparkalekuena. Fondaberrin dakigunez, udan Malenetan, ez da izan zen? Malenetan Fondaberriko makin sistemia aldatu intzan, eta sistema zaharretikan berrira etorri dan aldaketa garrantzitsuena da askoz errazo dela gestionatzia. Nik horreko tripak eta ez ditut ezautzen, baina, lehen itxuraz minutuen presioak eta aldatzen ibiltziak, basakarren bere komplikazioa eta bere arazua, eta oain itxuraz, oango makinerisa, berrixa da, eta aplikazioa, beste aukera batzuk ematitzu, eta momentua da presioak egokitzeko. Orduan, presioena bonuak eta bere hortan gelditzen dira, hilabeteko bonua 50, eta gero ordu betekoa 20, zuzendu jazu, ordu terdi 20, eta 3 ordu 30. Horrek bere hortan gatzen dira, langileentzako bonu ere bai, baina aldatzen den bakarra da minutaji esan daigun. Lehenengo 4 orduak 0,0 parkatu, 0,0 lehenengo 4 orduetan minutuko, eta 4 ordutik aurrea 0,015 izatia. Presio horrek ingendu zen estimazio batzuk, eta merke izaten segitzeu parkinak, ingendu zen nolako konparazio batzuk, eta kau, batek esan zian moduan, ez tezu konparauko Donostiakin, da ez tezu konparauko Mutrikuko parkina Donostiakin, baina ez geha garestixek. Eta horretxek, aldaketak, eganean nian 2,5 igoera, eta baduak ere bai, lehen esan dute moduan, 2,5 hori zehadanei aplikatu zeko. Orduan, horrek esan da, aldaketak eta gainetikan bada ere azalduta, eta bukatzeko, nik neuk pixkat ondorixo batzuk, ere, nahi nituzke, eta 3 ondorixo nahi detatea. Bat, 2024 urtean, batetik enbiula jarraipena abiatzen ditugun obarixena, obarixak ipintzia beha derrazena, baina gero horren kudeaketa eta horren emaitzak eta zaindu beharko ditugu, ikusi beharko deu zinzidentzia dakan, egoki dozen, ez dozen, horren jarraipenen beharko deu berri dian aldetik. Eta bigarrena, zergaz, zerga, tasaz, tasa, eta presio publiko, 3 tipologiak dira horrek, lanketen biharradako lan eguan ikusteko eguneratzeko, batetik eguneratzeko, diru sarrerak eguneratzeko, ikusten badeu, konparatiba bat etxen badeu inguruko errexetan eta, gauza batzuetan igual, lehengunean batzorrean esaten genuen bezala, ez da, askotan pandemia tarteko ere bai, askotan kongela hoen izan dira tasak, urte askotan, edo igoera txikixak aplikatu, eta orduan, urtien joanian, behar bada, 10 urteko aldi baten, gure diru sarreren kapazitatea desente bajatu da. Horren azterketa baten bihu, kuantitatibua eta kualitatibua. Eta lehen esan detena, beti ere bilatuz, udalaren ekonomia eta herritxarren zergak, kargak, hoien arteko oreka, ezta? Eta hori neguko lanketa izan behar da. Bestela jatzen geha otubrea, eta otubrean ez da gauazterik, holako lanketak etxeko. Eta azkenik,
bueno, esan detena, hartutako neurrien egokitasuna neurtzeko. Egoki dian, zaborretan ere, neurri bat proposatzen dugu, 6 terdi eta gero 5 alagatzia, horrek bere jarraipena beharko dugu, baina ez hori bakarrik. Gure zaborrena, hori ere politxe izango zanuain atatzia eta kemen taula bat, konparatibana, ez dakau inda, baina bai dakaula konparatiba hori egin da, ez da. Eta mutrikun, arrazoi ezberdin itxio, baina dakau zabor errezibo oso garestixa, inguruetako herrixekin konparatzen, ez da. Orduan, horren analizi bat ere nahi duen, eta bueno, ikusi, gure aldetik, udalan aldetik, neurri batzuk hartu lehik ezen, errezibo horiek merketzeko. Baina, bueno, horrek ez dira oango kontuak, gehixo dia datorren urteako lanketako eta datorren urri izan ona gatozenian, ze ondorixo ekarri alditzugun. Bueno, 10 minutu eskatu nuan, baina pixka luzauen nahi. Horrek esan da, Inigo eta Jon? Bai, ni ez nahi asko luzatuko. Bueno, orokorrian... Hori esaten nuke ere, baina gero hor bertu. Zure alde motzengo dut. Orokorrian, eguneko 2,5ko igoera plantatzen da, eta guk ontzat ematen dugu, iruditzako kopuru egoki badala, eta neurrixan dagoela hartuta. Eta gero gauza batzuk komentatziarren igual zuk ere aipatu dezunak ez, bizkat nobedadiak dienak edo, excepzioak dienak edo. Batetik, ibixan inguruan, kontribuzioan inguruan esan, aspaldek urtetan egisa da gabiltzela bueltaka familia ugarixen kenkari edo dedukzio horren inguruan, batzordien ere ikusi izan, ematen dola, zalantzak badozula bendikan ez, gestioaren aldetikan arazo kongo dian edo ez, edo, baina, beste herri batzuk egiten dugu eta guk uste dugu merezi doala bintzazaiak ere hori etxia. Gero ibilizan ikusiko du, aber gauzak zelain, zela bideratu, zela hobetu, baina, guk egok ikusten du plantamentua eta horrekin ados goz. Gero, kirolde gixan eta etxezetxeko laguntzan ere, nahiko igoera doz, etxezetxeko laguntza azkenean, hor badoz konpromiso batzuk eta teknikaritxak eta jarretxako da, orduan horrekin ez dakago zer zateko. Eta kirolde gixana, ez dauk esaten zenduna, guk egok ikusten dugu udal teknikaritxak indoan plantamentua gauza modu, ez dakit, transizional moduan edo urtebeteako moduan ikusteko benetan zein dan, ez? Igoera horre zeintzuk izango dian, zenbateko defiziteka sortuko dan eta pixkat datuakin, datorn urtea begira, erabaki edo, zehoztan arrazoitxutako erabakixak edo kopuruak jartzeko. Hain dia pixkat teknikaritxak iruditxuzakona pixkat altuntun jarritxa, hemen 3 euro gehiago, hemen 2 euro gehiago, hemen aurra, baina ez kriterio objektibo batzutan oinarritxuta. Eta, nik uste urtebeteko margen honekin, ikusten duen ja, kostuak eta soldatak eta danak zenbat kostatzen den, datorn urtea begira, igual plantamentu zer isoa edo, egokixagoa egin algetala, baina, urtebetako provisional moduan, ez dugu gaizki ikusten plantamentu hori ere. Eta gero, zaborrena da, zaborrena baino lehenu beste kontutxo bat, gauza txikixa da, Fondaberriko parkinean aipatu duzu, makina isa bertxa dagoela, eta horrek ematen doala, bestelako jarraipen zehatzago bat etxeko. Hemen, txikixa bada, kopuruak egizezan ez dira signifikatiboak, baina justo konturatu ginean, bere momentuan Fondaberri parkinea ipin izanean, eta horko presioak edo esarri zianean, hor beti izan da helburua, hasiera meitza filosofia izan, ahalik eta rotazio handixena edo bultzatzia. Horren txikan, lehenengo 4 orduetan edo presioak merkio zian, eta urrengutan gara ez ditzutzen zen, pixkat ez asko egizezan, ez dakit badakan horrek eraginikan gero realitatean, baina, lehenengo 4 orduak zian merkiauak, eta gero gara ez ditzen zen rotazio hori bultzatzeko. Oain aldatu dezue, kopuru oso txikixa da, insignifikantia da segurazko, baina alderantzi jarri dezu. Lehenengo orduak gara ez ditxauak eta urrenguetan merkiauak, zimaz. Detaile moduan, ez dakit, igual, etorkizuna begida, sunarketa behar du, parkin horrei ze lehentasun eman nahi zaion, edo, zein dan, bintza filosofia. Esaten den, momentuz, ez daka eragina hondirikan, oso kopuru txikixa da, baina, igual, aurrea bida horrek aldiak aldatzen. Eta zaborreta voltatuta, hori dalako igoera handixena edo, esan dezu, 11,5 igorien plantatzen dugu mankomunitateak, egisa da asko dela, eta esan noan, oen dela 20 urtetik anuztetu onuzka urtero zaborren tasak igoera handixakok izan du beti. Eta gurik, gauza puntual bat baldin bada, aurten igoera guztiez aplikatzea, 6,5 aplikatzea, eta datorren urteako 5 alagatzea,
badalako testu ingurua dana gerragorangoz, presioen igoera dela, inflazioa dela, eta gauza puntuala bat bezala, baina gu hasiera baten ez gea oso aldeko izaten nolakoak iruditzezako presio publikoa dianean, hau da, zerbitzu bat kostatzen dana, presio publikoak dira, berritxarrak eskaintzen zaien zerbitzu batengatik ordaintzen dugu, eta lehen ere ukizten daulako udaletxe honetan esperientzia txarrak, urte batzutan defizita, herritxarra iztizu da altzatuko eta udalak asumitxuko dugu, udalak asumitxu, eta gero azkenean nahiatzen dira urte batzun poderioz, galera handi bat, defizita handi bat udaletxentzako, eta horren boltia zein ezaten dan, igoerak asko zire, euneko 10 euneko 5 izatea gero urte batzutan, eta holako urte batzuk bizizan ditugu udaletxe honetan. Orduan, urte beteko kontua baldin bada, baina, datorren urtean ez pentsatu euneko 5 igoerak izango danik. Izango da, datorren urtean dana igoera, igual da beste euneko 10, gehi aurtengo 5 atzeuta dakauna. Orduan, igual, igoera beste euneko 15 datorren urtean. Orduan, pixkat, norpen gainatzeko modu bat ere bada, ez da erreala, gauza puntuala baldin bada ondo, baina luzea behi da, ez da, datorren urtean euneko 5 igoera, ez. Izango da, datorren urtean tokatzen dan igoera, gehi aurten dikan dakaun euneko 5 hori. Orduan, arriskua do betire arrastratzen juteko aurrekurtetako defizitak eta gero igoeria golpian handiagoa izatea, orain de repente euneko 10 izatea baino. Baina, hori dena esan da, guk planteamendu orokorra guk ikusten dugu eta guk aldeko botu emango dugu. Gure partetik, hasierako planteamendu hau da, udalaren diru-sarrerak zaintzia ongi ikusten dugu, beti ikusi izan dugu ongi, udalaren diru-sarrerak zaintzia, guretzako oso garrantzitsua da, udalaren finantzak, udalaren finantza osasuntzu batetik dator zerbitzuak eta hainbeste gauza eskaintzeko kapazitatea herritarroi. Eta sostengarritasuna, udala beraren sostengarritasuna. Eta gero aipatu da bai ekitatea, eta bai, noski baietz. Ekitatea bai topatu behar da, eta hortan, oreka hortan, modu baikorrean ikusten dugu bilaketa hori. Ordenantzan barruan aipamentxo batzuk, obarien gaia, aipatu da nolan, debatea oain dela denbora nahiko, legealdi junda, eta guk gure partetik ez ginen ikusten, inolaz ere ikusten familia ugariei zuzenki ematea familia ugari izatiarren, erkataik aipatu du, ze onaldia familiak ugariak ez dienak eta behar gehiago dezaketenak obarien horien inguruan beraz. Lotzia obariak familien errentarekin guretzako ezinbestekoa da. Eta ikusiko dugu zelan joaten den aurten, azterketa hori, bi zergakin egin da, eta ibilgailuen zergakin, eta ber zer ematen duen, eta zen nolako emaitzak lortzen ditugu, ikusiko dugu. 2,5 inguruko udaletan emandan antzerakoa da, eta egon gea urte batzuk ez diala apenas mugitzu, zergak, eta ointokaten zagu, baldintza ezberdinen ondorioz, eta ontzat ematen dugu planteamendu 2,5-eko, inguruko udalei, pizkate orekatuz beraiekin, ez? Kiroldegian inguruan, onda debate hori, modu baikorren ikusi dezakegu uste dut kiroldegi beraren erabilgarritasuna asko altzatu dela, osea, erabiltzaile geixo dakala, aber zelan gai gehan udal bezala, kostu hauek eta kirolan susperketa modu berian kudeatzeko. Guk ongi ikusten dugu kiroldegian alden eta baldintza onenien egotia eta zerbitzu aldegun, beti ere gure udalaren neurrira aldegun onenak eskaintzea. Eta, Jonek aipatu du bazelan, behar bada oingo zifrak ez dira izango oso zehatzak, eta eskatuko du azterketa bat. Alkateak aipatu du azterketa hau, datu behar dela, isa dakagun zerga eta tasa guztiena. Da ariketa nahiko astuna izan alda, urtean zer egitekoa, baina beharrezkoa da ikusteko zelan gauden,
zelako inpaktu dakaten gure finantzetan, tasa bakoitza behar bada igual zuzenketa batzuk egin beharra dauzkagula jabetzen gara urtean zehar, eta, bueno, holan. Zaborren inguruan, bi irakurketak, bi alderdia planteatzen dezuten irakurketak ulergarriak dira. Osea, batetikan nahi izatea herritarren gain olako zama handi bat ez derrepente aplikatzia, eta beste aldetikan, azkenen behar bada, Jonek esaten duen bezala, posible da, datorren urtean, 15% altxatu behar izatekoa. Nor daki. Ez da erreza erabakitzea zein dan planteamendu zuzenena, eta, bueno, behintzat aurten hori frogatzea, aurtengo frogak emango digu ja norabide bat. Ikusten badegu mankomunidadeetikan planteamentua errepikatu egiten dela, hau da, igoerak izaten dira oso latzak urtez urte, neurriak hartu beharko dugu, planteamentu hau ezingo da eraman etorkizunei begira, ez? Eta, bueno, ikusiko da, aurten zematen duen, eta, bueno, urrian egongo da honi buruz eztabaidatzen, ez? Eta, bueno, azkenik, gure azkenengo aipamena, izango zen, bueno, hainbat urtetan egin izan deguna, otaren ingurukoa, ez? Otan, bueno, azken urte hauetan egin dugu, eta uste dugu neurri hona dela, herritarrentzako aparkaleku batzuk babestia, udan. Hau da, bisitarien herritarrok otaren inguruko txartela eukitziarren dakaten eskubidea bermatzea, aparkatzeko. Osea, tokiak, aparkatzeko guneak topatzeko nolabaiteko errestasun eukitzea. Hori modu on baten, modu baikor baten ikusten dugu. Ze azkenian denok ez gaude oporretan, behar bada egon alda jendia lanerako behar duela kotxea egunero, uda osoan, eta tokia behar du aparkatzeko. Orduan, hori modu baikor baten ikusten dugu. Zaturaran eta gure hondartzako guneen ota dakigunez, guri mutrikorrok ez dugu ordaintzen, ez aparkatzea, ez Zaturaranen eta ez mutrikoko hondartzan. Ekitateari heltzen badiogu, gure bisitarien bizkarretan aparkaleku horien zama guztia ipintzea ez dugu oso ekitatiboa denik. Uste dugu neurri baten diskriminatzailea izango litzatekela. Eta ni nahi horren onuradun, herritar bezala, hori onartu egiten dut. Baina guri ikuspuntutikan esan izan dugu aurrek urtetan, eta usten dut hausnarketa bat egin behar dela, beste modu batzuk topatu behar direla. Herriak sarituaz, besteen gain, ez soilik, ekitateari heltzen badiogu, besteen gain soilik ez onuradun bilakatzea guk herritar bezala. Bai da, egia da, honek laguntzen diola udalai, tramite pendienteak daukan herritarrek, beren tramite guztiak eguneratuta eukitzea. Benetako pizgarria da, txartela, hori danok dakigu, eta hori, azkenean udala jasotzen duen abantaila bat da. Baina beste modu bateko pizgarria topatu beharko genituzke. Adibidez, ibilgailuen tasa, zerga, herritarrok gutxio ordaintzea. Baina, hau, bi modu, edo danok berdin pagatzea, edo behintzat herritarrak deskontu bat eukitzea, baina ez zero ordaintzea. Azkenean, bultzatzen duguna horrekin da, herritarrak modu honi esango dut, baina ez dakagu motivaziorik, adibidez, mutriko hondartzara oinez juteko. Ez daukagu. Eta behar bada hortikan jaso genezaken, udala jaso dezaken diruzarrerak altzatuaz, behar bada igual autobus zerbitzu maiztasun gehiagoko bat eskaini aldezako hondartzara bajatzeko. Hau luzatzen dut, hausnarketa bezala. Lehen eginean zan dugu eta mantentzen dugu urtero. Eta ikusiko dugu etorkizunei begira, ze nola llegatzen garen. Bestela, gu besterik ez, gure botoa baiezko izango da. Urdantzai. Erki. Biztan danez, zaborra da hemen keskatzen gehitxuen danok, zalantza gabe, 1,11 terdiko igoera ere, hortxe bakarrik
aipatu da. Eta ados, Jon, pandemia zazuian ere akordatzen nahi, lehenu hori bai, azkenen gurtia krisisa da, laura da beti. Baina, askotan urte batzuetan tokatu izan zaku kongelatzia, eta igoereik ez aplikatzia eta berdinetan segitzia. Baina, zaborra izan da, nik esango nuke tasa bakarra hori indeuna, reperkutitzu, aplikatu zakun udalai, mankomunidadiak aplikatu dion igoera, guk reperkutitzu errezibota eraman, Euneko 3 izan, 4 izan, 5, 11, sekula, nik esango neuke, ez detela ezautu, euneko 11. Lehenu ere, egongo zian, ez diozu eta ez detukatuko, Baina nik ez dut uste bizi izan detenik hain zehata, baina, en fin, horrean, batetikan presio kontu hori zainduen beharko dugu, zuk esaten dezun bezala. Ez da, euneko 5 datorrutian igual da, euneko 5 hau, oain lagatzen dauna, gehi, auskalo zer. Baina urtengo lanketan, Inigo, esan dezun hori, lanketa eta horre ikusi behar dugu, zela merketu gure fakturia. Horrek ere, bere azterketa beharko dugu, bere hausnarketa eta bere debatia egingo dugu, lasai, baina horta ere joan beharkea, gure faktura hori merketzea. Ze giz esan, diru asko juten da, mankomunidadian da zabor bilketan, Bueno, horrek esan da orduan, boskatu ingo dugu, 2024 ekitaldiko horrentza fiskalen aldaketen aldeko boskak. Beraz, hau batez, onartu itxen dira, hau batez, eta hurrengo pausua honena izango da, iragarkia argitaratuko da Gipuzkoako aldezkari ofizialian, eta jendaurrian ipiniko da hilabeteko epian. 30 lan egunez, importante, ez da berdina, 30 lan egun eta hilabete. Eta ondoren alegazioik baleo ona ekarriko liak ez berriz ere, alegazio horren erantzunak emateko, eta bestela ja boletinian publikatuko liak ez aldaketak eta ja indarra hartuko leuke. Erki, 3. puntuan daka udal enplegatuen organizariak estatuko aurrekontu orokorraren abenduaren 23ko legearen 19.2a artikuluaren aplikazioa. Formulazio txikxo bade aldi egin, Bueno, hau beste gabe, hau da 2023 urteako langileen organizarien igoera jaso zen estatuko aurrekontuen legian. Eta orduan onartu zen euneko 2 izati egoera, hori urte hasieran aplikatu zen eta horregatu zen, baina gero bigarren puntu baten euneko 0,5ko igoera balizko bat ere jasotzen zen, baldin eta iraileko KPI harmonizatuak, IPC harmonizatuak, ez dakiz zenbateko igoera espasakan. Kopuru batzun barruan, baldin bazaban. Baldintza horiek eman india, eta orduan zuzenian aplikatu behar dugu 0,5 horren igoera. Ez daka beste, ez da salpenik. Beraz, udalan enplegatuen organizariak euneko 0,5ean altzatzeko aldeko boskak. Hau ere, hau batez, onartuta. Honen bestez, amaiera emango xeu, gaurko udal batzai. Eskerrik asko, etortziarren da hurrengo arte.